Trikitixekin eta txino break dantzatzen, aiztarrazun da, oso xok handi izan zen, han zian jende askontzako, beste batzuntzako txalogarria, baina nik uste puntazo bat izan zala eta hola izan behar dela, estilo ezberdinak nasten saiatu bergea eta baloratzen. Abesti batek egiten dutenian edo beti euki behar du zergaiti bat eta beti behar du aldarri bat, ez? Eta hori ere lortu du Esne Beltzak eta gaina nik uste hortik sortu zelare bai, ez? Lehenengo kantua ja euskal profesionaldeko kantu bat izan zen eta hortik aurrea asko egin ditu, ez? Euskaren aldekuak eta musika arma bada eta erabili berra dago eta nik uste abesti bat egitea egiteagatik ez dakala zentzurik. Abesti bat egiten dezunean da herrian bihurtzen denean punta jotzea bezala da, ez? Eta nik adibidez abesti batzukin badaukat sentsazio hori